Mocha.info. Erdi pasa igaro da altxasun montai poliziala gertatu zenetik, baina Euskal Gazteria bereziki betidanik pairatu izan du Estatu Espainolaren errepresio zikina. Duela ia bi aste aterazen altxasuko gazteen kontrako sententzia injustoa, eta estatuaren partez norabide errepresiboa markatu zen. Gainera, erregimenaren defentsan jarraitu zuten beti bezala. Hau dela eta, Iruñerriko gazteak delegaritzan ekintza bat burutu dugu, argi utziz ez dugula onartuko absoluzioa ez den beste sententziarik. Izan ere, gaur altxasuri gertatu zaio, baina beste edozein herri edo auzotan gertatu zitekeen. Eta horregatik ere, beste hainbat mobilizazio deitzen ditugu, ala nola ostegunean, bostetan, San Francisco plazan elkartasun gune bat eraikiko dugu. Eta horrengo gunean, ostiralean, seietan, gaztemania aterako da San Francisco plazatik. Horregatik, guztiak batu behar gara, kaleetara atera, eta hau edozein auzotan gertatu zitekeela, altxasun izan da, baina bueno, eta horregatik. Regati beti kalean. Ahora Euskadi es que puta. Libertad de expresión. Libertad de expresión. Eso es lo primero. Chapter 2.